atera berri ikusten duzu furgoneta moazela, horrika lariak ere emendatuzkigu, Tafaiar berealdiko jendetza ikusi dugu, larun bat goiza, Tafaiar asko, beste herri batzuetatik urbintutako euskaltzale asko ere bai, eta denen artean gaur ofizialtasuna da jarri, eremu ez euskalduna deituriko eremu ondabiltza gaur, eta justu udalerri hauetako asko keskatu dute, udalerri arkatu eremu ez euskaldunetik alde egin nahi dutela, eremu mistora pasatzeko eskari egin dute, eta herri batzuetan mozioak onartzen ere aldi dira, Nafarroan euskararen legea aldatzeko eskatuz, eta ofizialtasuna herrialde osora zabaltzeko eskatuz, aldarri hori bera gaur goizean korrekan ikusi dugu. Arratsaldean zakozatera joko dugu, eta horren ondoren Nafarroa berera, ipar aldera. Izango duzu arratsaldean ere gure berri, eta datu zen egunetan ere bai, ondo izan.